Egunon eta ongi etorriak, gaur abenduaren 3 heldu zaigu, gaur goizeko 9:57 minutu direnean, benetako ilusio egiten digu ezazu irratian hitz egitea, izan ere, zer hobeagoa irratia euskara munduan zabaltzea baino. Gaur 3 beko ezazutariak etorri zaizkigu gure estudiotara, egunon! Kaixo! Zer modu zaudete? Ondo! Gaur ze egun da? Abenduak 3. Eta ze egun berezi da? Euskararen eguna! Hori da, Euskararen nazioarteko eguna ospatuko dugu gaur. Beraz, prest belarriak eta az gaitezen! Euskara kutxunena, ez gara inoiz aspertuko. Gora, gora, gora Euskara, gorenek ere entzungo duten moduan gora Euskara, ez gara inoiz aspertuko. Gaur Nafarroan jai da. Badakizu ezegatik? Xabierko Frantzisko deunaren eguna delako. Bai, eta badakizu ezegatik dago lotuta Euskararen eguna eta bere eguna? Ez. Ez? Kondairak dioenez, bera misiolaria zen, bera, bai, zene apaiz bat, misiolaria zen, eta Txinan zegoenean, bai, Txinan zegoenean, hil baino lehenago, bere azkeneko hitzak, bere ama hizkuntzan izan ziren, nola ez? Euskaraz. Eukaristia ondoren udara noa, hizkuntzerako aldezka guztira. Badakizue noiztik ospatzen den Euskararen eguna? Ez. Aspalditik, baina ofizialki benetan 1985 urtetik. Beraz, orain dela, zenbat urte, Erik? 1985ean hasi ginen ospatzen Euskararen eguna ofizialki. Noiztik ospatzen dugu, beraz? Gaur 2021ean gaude, 1985. 1900 zer? Beraz, 26 urte daramagu Euskararen nazioarteko eguna ospatzen. Beraz, az gaitezen ospatzen! Balzen ekiten Euskal Herrian ez ezik, munduko beste hainbat herrialdetan ere ospatzen dela Euskararen nazioarteko eguna? Ez. Behintzat, Mexikon, Bartzelonan, Washington, Buenos Aires eta Parisen ere Euskararen eguna ospatzen da. Beraz, kaixo esango diogu beste herrialdeko guztiei, bai? Bai. Eta ondo pasa Euskararen eguna. Agur! Agur. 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 Eta oean sartzean, egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Gaur eguraldiaren berri emateko Leire daukagu. Leire, konektatzen zaitugu Donostiko akuariumaren aurrean zaude, ezta? Eta hurbildu zure mikrofonoa bestela ez da entzuten. Eta ze eguraldi daukagu gaur? Gaur abenduak 3 da. Goizean zerua lainotuta egongo da eta euria egingo du. Egunean zehar, temperatura baxuena 9 gradukoa izango da eta gorena 13 graduko aldiz ez dabil. Haizerik beraz ez ahaztu aterkia etxean. Gorde gabe, kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi.
Bertako sopa izarrekin, balkau tomatearekin. Hirugarren postre frutarekin eta ogia. Oso ondo, Gorka, eskerrik asko. Menu gozoa daukagu gaur. Orain jarraian, Erne Belarriak, 6. mailako batzuk, bertso sorta ederra bidali diguteta, eta entzun dezagun gogoratu, zuek gelan daukazuen papertxo hori, bai, lehengo, 2. eta 3. ziklokoak daukazuen papertxo hori, bete behar duzuela. Momentu bat gure teknikariak zuentzako gomendio batzuk ditu eta, bertsoen ariketa, batzuk 2. ariketa bezala daukate, beraien fitxan, beste batzuk 3. ariketa bezala. Beraz, bilatu denak bertsoak non dauden eta prestatu arkatza eta badakizute. Entzun ondo bertsoak eta falta diren utxune horiek, bete, geziekin bilatu. Erne Belarriak beraz. Hartu papera, hartu arkatza, Belarriak Erne, badoazko plan. 2 aldiz jarriko ditugu, bai? Zuen laguntzarako 2 aldiz. Ia zeinek lortzen dituen denak jasotzea. Abenduak 3 goaz ospatzera, erdara utzi eta euskara ora. Ondo. Entzun alduzute lehenengo bertsoa, entzun duzute, berriro jarriko dut. Abenduak 3 goaz ospatzera, erdara utzi eta euskara ora. Bilatu aldituzute hitzak, lotu geziekin, utxuneak edo falta diren hitzoiek. Aurrera 2. bertsoarekin. Ondo pasa dezagun, ospatu euskera, gure hizkuntza zaindu, eraman barkera. Horixe zen 2. Bilatu eta lotu geziak. Jarraitzen dugu. Maiz begiratzen dugu, guk termometroa, noizbait iritsi nahian, laukitxo beltzera. Bueno, hauek 3 eta 2. ziklokoek eta 3. bertso gehiago dituzte lehenengo zikloarentzat bukatu da lana. Jarraitu orain 2. eta 3. zikloek bertsoak entzuten. Aurrera! Marroiean hasita, hobetuz joan gara, askoz lortu genuen lehen irteera. Entzun dituzute, jarraitzen dugu. Abesteko asmotan gatoz irratira, ahalik eta ozenen euskara plazara. Saiatu behar dugu guztiok batera, euskara biltzen hemen
hemendik aurrera. Erronka burutzea, hau da abentura, iritz gaitezen denok, honen nahi gara. Bueno, berriro jarriko ditugu hasieratik, lehenengo bertsotik 7. bertso arte, berriro jarriko ditugu, norbaiti zalantza geratu bazaizkio. Venga, aurrera lehenengo zikloare erne, utxuneak lotu behar dituzute geziekin hitzak. A ber, entzun ongi bertsoa. Abenduak 3 goaz ospatzera, erdara utzi eta euskara ora. Bigarrengoarekin. Ondo pasa dezagun, ospatuz euskera, gure hizkuntza zaindu, eraman parkera. Hirugarrengoa. Begiratzen dugu, guk termometroa, noizbait iritzi nahian, laukitxo beltzera. Laugarrengoa. Marroiean hasita, hobetu joan gara, askoz lortu genuen lehen irtera. Bosgarrengoa. Abesteko asmotan, gatoz irratira, ahalik eta ozenen euskara plazara. Bosgarrena. Saiatu behar dugu, guztiok batera, euskarara biltzen, hemendik aurrera. Seigarrena. Erronka burutzea, hau da abentura, iritz gaitezen denok, honen nahi gara. Eta azkena. Bukatu ditugu. Bueno, espero dut utxune guztiak bete izango dituzutela eta ea ze bertsoak abesteko gai zareten orain. Gogoratu amaitzen duzuenean, zuen paper guzti horiek Ezazu Irratiko estudioen kanpokaldean dagoen kutxa berdean sartzeko aukera daukazuela eta beti bezala, jaso beteta daukanak eta ondo beteta daukanak eta sosketaren bidez tokatzen zaionari, sari onak edukiko izango ditu. Bai, entzun dezagun musika pixkat. Sortaldeko argi berriari, aritzaio aspaldi, arratseko azken izpiari, eguntak izaldi. Bular gorri, egakada harin, lurra hauetan da emari. Erreka eta ibaitza balaren, itxasoaren egarri. Laua izetara egan, berata bilairean, ahotan belarritan, zuen telean, kalearen tizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Aizearen magaleunean, edatu da oiua, bihotzaren taupatetan hitzak, sortu dut oinua. Olatuek beren solasean, aukeratutako harria, denborantean dute jolasean, eten ez dadin aria. Laua izetara egan, bera da... Osongi, hemen jarraitzen dugu Ezazu Irratiko antenan eta uinetan, eta jarraian gurekin asmakizunak. Gogoratu paperean badituzuela asmakizunak, erantzunak idazteko tokia, eta beraz, Erne Belarriak
hartu arkatza, eta ia zeinek asmatzen dituen 5 asmakizunak. Horretarako Imane daukagu hemen. Imane, egunon? Egunon. Bueno, Imane, begiratu niri. Poliki esan barituzu asmakizunak, segure entzuleak, egin barutena da ondo entzun pistak. Asmakizuna ondo entzun. Orduan, ondo ahoskatu, eta agian, igual, erabiliko duzu, hemendik egingo duzu, bale? Bai. Txoin pixkat, Botiraren muturrean nauzu eta ezinezkoa da edatea, baina ni askatzeko hobe duzu bi espainak ongi iztea. Zer da? Zuri eta biribil, iluntasuna aritzen dabil. Zer da? Zer da soparekin ateratzen dena, baina jaten ez dena? Bi hanka izan arren ezin dut biderik burutu, baina gizona gu gabe ezin da inon aurkeztu. Zer da? Bueno, gaurkoan, 5 asmakizun beharrean, zuek hor dauzkazue 5.8 dituzue idazteko, baina 5 asmakizun beharrean izango ditugu 4 asmakizun. Nahi baldin badituzue, errepikatu egingo ditugu. Oraingoan pixkat jarraian egingo ditugu, bai? Beraz, Imane, Susa lehenengoa, nik txanda ematen dizudanean, zuk egingo duzu zure lehenengoa. Gero ondoren egingo ditugu jarraian, bale? Prest? Bai. Prest zaude lehenengo asmakizuna egiteko? Venga, 1, 2 eta 3, ozenki, Botilaren muturrean nauzu eta ezinezkoa da edatea, baina ni askatzeko hobe duzu bi espainak ongi iztea. Zer da? Ondo, bigarrena. Jarraian bigarrena botako dugu, entzun belarriak. Zuri eta biribil, iluntasuna aritzen dabil. Zer da? Eta 3. Zer da soparekin ateratzen dena, baina jaten ez dena? Eta azkenekoa. Bi hanka izan arren ezin dut biderik burutu, baina gizona gu gabe ezin da inon aurkeztu. Zer da? Animo, animo, ia asmatzen duzuen. Zer da, la mujer del cerdo, ez? Animo! Txantxangorria. Zetara egan, bera da bilaidean, ahotan belarritan, zue pelean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Laua zetara egan, bera da bilaidean, ahotan belarritan, zue pelean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria.
Bueno, jarraian beste ariketa txiki bat egingo dugu, hemen irratiko estudioetan. Entzungo dituzue, betiko edo aspaldiko edo klasikoak bihurtzen ari diren pelikula batzuk. Segurazki ikusita izango dituzue, baina entzungo duzue pelikularen soinu banda. Bai, abestia entzungo duzue. Zuek egin barko duzuena da, soinu banda entzuten duzuenean, ia asmatzen duzuen ze pelikula den. Hemen zaudeten ezazutariak mesedez, isilik. Bale? Bestela pista emango diozue eta erresago edukiko dute asmatzeko. Baina, entzuten zaudeten ezazutari horiek, ia asmatzen duzuen ze pelikula diren. Erne Belarriak. Vestido tan precioso que luzca el más hermoso. En un vistazo haremos, no descansaremos, bailando el vals en uno más, en brazos de su amor. Lehenengoa, ia asmatzen duzuen ze pelikula den. Apuntatu, hartu arkatza eta zuen fitxa hori, eta ondokoarekin hitz egin dezakezue, baina asko ez hitz egin, bestela pistak emango dizkiozue gelakidei ere bai, eta saria, hainbeste sari ez dauzkagu. Bigarrena. Hau ez, Hau bai. Hor txeutzi dugu, bigarrena nik uste dut erresa dela, baina hemengoak ematen duzu badakitela, ezta? Bai, ez esaten dute. Ia, hirugarrena. Gelditu pixkat. Uste dut gaiztu ditugula erderazkoak, ezta? Bai. Bueno, ez dago. Agian ariketa hori egin dezakegu, egunen baten hartuko ditugu euskerazko, euskarazkoak ez, pelikulak, eta ia soinu banda euskeraz lortzen dugun. Prest zaudete, ia, hirugarrena. Canten conmigo. Shalalala, ¿qué pasó? Él no se atrevió y no la besará. Eta orain, laugarrena doa. Prest, Belarriak, badoa. Pixkat, egingo duguna da, saio hau egingo duguna da, beste egun baterako utziko dugu. Egia esan, bilatu ditugun pelikulak, ez dira, ez eskigu oso gokiak iruditu, edo behintzat soinu banda ez. Beraz, ariketa hau, zalantzan jarriko dugu, eta hurrengo batean berriz egingo dugu. Bale? Prest zaudete? Orduan, jarraituko dugu irrati saioarekin, gaurko irrati saioarekin, euskararen nazioarteko guna da, eta badakizue, zuek gelan, kurso hasieratik egin genuen olako proiektu txiki bat, zela neurtzea gure eskolako euskararen erabilera. Horretarako termometro bat jarri genuen gelan, ezta? Erik, Imane, eta Fatima eta Martin. Bai, oso ondo. Kontatu aldi guzue pixka bat, zer gertatu den termometro, zertarako da termometro, zer gertatu da termometrorekin, ea? Nora hasiko da? Venga, hasi. Termometroa da euskara neurtzeko. Aha, eta nola neurtzen da? Hitz egiten. Orduan, hitz egiten duzuenean, segi, kontatzen. Hitz egiten duzutenean, kasilla edo kolore bat pasatzen duzu. Igotzen duzu edo pasatzen duzu. Oso ondo. Orduan da, pixkat, termometro bat bezala. Gero eta euskera gehiago egin, gero eta aurrera gozoaz kasilla horietan, ezta? Bai. Oso ondo. Lasai, esan. Esan iri, Belarrira. Iristen zara, beltzera premio bat irabazten dugu. Iristen baldin mazarete beltzera, saria. Eta iritsi zarete beltzera? Bai. Bai, Orduan euskera barra egin duzue? Bai. Bai, Eta orduan zezabete, bigarren bueltan ja? Bai. Bita. Berde argian. Berde argian? Eta hori zenbagarna da, berde argia? 3, laugarrena? Erdi inguruan. Oso ongi.
Eta noiz hitz egiten duzue batez ere euskeraz? Nun hitz egiten duzue gehiago euskeraz? Adibidez, komunean? Jantokia? Gelan. bai. Gelan. Ba, gaur badakizu zer den, ezta? Gaur ze egun da esan dugu? Euskararen eguna! Ba, euskararen eguna da egun bat, Euskara hitz egiteko. baina eguna urteak zenbat egun ditu? 300 eta... Hori da. Ba, euskarak euki behar ditu 365 egun. Ez bakarrik bat. Zer da hori? Egunon, bai. Postariak hemen ekarri ditu, esatu irratirako eskutiz batzuk. Beraz, Bai. entzako, Ah, bale. Ba, eskerrik asko, Maider. Bale, bai, gerarte, Maider, gerarte, bai. Epa, ekarri digula postariak. Ze gartzen du hemen? Salso eta sumaburu Kalbario bidea, lau. Ah, irekiko dugu? Bai! Ia, ze gartzen duen. A ber, Zer jarriko du? a ber. Ahí ba, Sorpresa. zer dago barruan, Martin? Hitz egiten duzu... bat, Zer? notak batzuk. Nota batzuk, eskutiz batzuk. Atera, a ber. Denak, Ia. Denak Zenbat. Zenbat. Ah, bai, zenbat. Bueno, orduan daukagu, ze gartzen du hemen? A ber, zer dau? Irratia irakurtzeko. Irratian irakurtzeko. A ber. Bueno, ba, irakurriko dut. Ia ze gartzen duen, A ber, zer jartzen du? Sorpresa. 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 Beda, jartzen du. Beda. A ber, jartzen du. Kaixo guztioi, gu zuen gelako euskararen termometroko pertsonaiak gara. Bai. Gaur, ez dakit konturatu zareten, baina gelan egoteaz nekatuta egon gara eta kalera atera gara. Begiratu, termometrora. Mesedez. Ez gaude, ikusten duzue, ez gaude termometroan. Ez. Gaur, eskolako patioan zehar, euskara zabaltzera joan gara. Jarraian, gure eskutalekuen pistak emango dizkizuegu, beraz, erne belarriak. Bai. Gela bakoitzak, bere pertsonaia bilatu beharko du kalean. Aurkitzen gaitu zuenean, joan zaitezte zuzenean aterpera, eta aterpean itxaron. Ahí ba. Hemen daude pistak, bidali dituzte, Ia, joango zaren... Pistak. Bai. Eskutatu egin dira, zuen gelako pertsonaiak, euskara orako pertsonaiak, eskutatu egin dira. Eta eskola kalera atera dira. Orduan, joango gara poliki, bai? Ia, irakurri lehengo pista imane. Lehengoa, hori da. Altu osenkita poliki. Kaixo. Lehenengo maila A. Ni peio. Bai, karri. Bai. A ber, ni hasiko naiz irakurtzen, bai? Kaixo, lehenengo maila A. Ni peio aztia, pinpon mai inguruetara hurbildu naiz, bertan dagoen belar bat hartzera, euskararen erabilera areagotuko duen edabe magikoa prestatzeko. Kaixo lehengo maila B, xagor naiz eta ikusita kalean egiten duen hotza, eskolako zubian sartu naiz babesean egotera. Epa bia, ni Eustakio naiz eta galdu egin naiz. Baina hemen nire inguruan jolasteko toki ederra dago. Txirristra bat, zibu bat.
Epa bibe, zuek bai ondo aukeratu duzuela, ni bezalako animalia, oianeko erregea eta atletikeko lehoiak bezala, beti... Aber, entzun irratikoak, entzun, oraindik esarete hasi behar bila, Oraindik ez, lehengo maila, oraindik ez. Oraindik esarete, jolastokian joan behar sarete bila, jolastokian. Oraindik ez. Entzun irratia bestela. Entzun, erne, araua dira, jolastokian joango sarete pizten bila. Bueno, argi gelditu da, ezta? Jolastokian. Bueno, orain entzun bakarrik. Bueno, bibe, zue bai ondo aukeratu duzuela, ni bezalako animalia, oianeko erregea eta atletikeko lehoiak bezala, beti golak sartzen. Bilatu nazazue, pinpon ondoko futbol zelaiko porterietan. Superbotereak erabiltzen... Berriro, nire superbotereak erabiltzen ari naiz, eta nik uste, aterpeko zutabeak altxatu ali izango ditudala. Ah, por cierto, gupi naiz. Nire izena munduko mendi altuena da, eta patruia kaninakoa ere banaiz, baina aurkitu nahi banauzue, eskolako izeian nago. Eskolatik ikusten den mendi altuenari begira. Euskara basoan zabaldu nahi dut, baina kosta egiten zait. Hemen dudan metalesko baia hauekin, euskara ahoan eta ibili munduan. Nire begia, zabal-zabalik geratu da, sasoetako zuaitz bat, jantzita ikusi dudanean. Joe, hemen bai gustora egongo nintzela ni bizitzen. Bueno, pistak ez dituzuen agian oso ondo entzun, eskutitz barruan zer zegoen, Martin? Zer topatu ditugu eskutitz barruan? Nola, parkatu? Letrak. Letrak ez, eskutitzak ez, beste eskutit txikiago batzuk. Eta eskutit txiki horiek batzutan ziren gelakoentzat. Beraz, erne, ze orain, esazutari batzu joango dira zuen geletara, eta emango dizuete, guk oraintxe bertan irakurri dugun pista. Beraz, irakurri, entzun, pentsatu, eta gero jolastokian, joan zuen pertsonaiaren bila. Eta bilatzen duzuenean, nola joan behar dira? Aterpera. Jolastokian, Bueno, oso ondo. Jarraian, gurekin musika pizkat entzuko dugu. Go!
eskolaz kanpo, eskolaz kanpo. Jaiotzeko momentu eretik, hasten gara zilatzen. Talezio zaien aldetik, denborak irakasten dezkego. Bueno, ari gara gure saioaren bukarara iristen, badara mazkigu ja 50 piku minutu, 10:25 direnean, eta jarraian gaurko agendari buruz hitz egingo dizuegu. Hau da, zer egingo du gaur Euskararen egunean Sasoetan eta Zumaburun? Entzun dezagun. Txoi pixkat. Badoa berriz. Gaur Euskararen eguna da eta gaur zer egingo dugu kontatuko dugu. Gogoratu deke gaur denok entzun behar dugu irratia. Osongi, hori da. Bueno, lehengo zikloan, orain jarraian, gero, jolastokia eta gero, eukiko duzue, Euskara okea, okerrez banago. Bigarren ziklokoak zuek eukiko dituzue, zer eukiko duzue? Badakizue? Ez dizute esan? Herri jolasak? Herri kirolak, hori da, frontoira joango gara herri kirolak egitera. Eta herri kirolak, denetarik egingo dugu, bai? Bai. Gorputz heziketan egin genuen lehen urtean, ezta? Bai. Antzeko zerbait egingo du. Eta baina musikari ikusiko duzu zer ongi pasatuko dugun. Eta hirugarren ziklokoak bertso emanaldia daukate. Txapelketa, txapela eta guzti ongo omen da. Finala da. Bueno, orduan, beraz, erne ibili eta Euskara hoan, ezta? Gaur egun osoan, Euskara hoan. Nun, komunean? Leku guztietan. Hori da, leku guztietan, komunean ere bai. Bai? Eta pateoan. Baina, si ez dakagu inor komunean, ez dugu hitz egin. Karo, baina erderaz ere ezin duzu hitz egin, eta ez da inglesez, ez badaukazu inor norekin hitz egingo duzu. Bueno, zure buruarekin hitz egin, baina euskeraz. Bale? Orduan, gaur, egun osoa euskeraz. Ados? Bai! Ez oiukatu entzuten da mikrotatik. Barre hori zema gustatzen da. Bueno, eskerrik asko hirugarren maila.